Bueno, erraten zuken lehenago zaldikin, orain honek zenbat zaldi ditik? Dena... Honek 125 zaldikik, baina ez da gauz bera. Leheno jitu bibiltzen ziren bi horrakin eta mandukin eta astukin, eta baina arraso aldatu da dena. Zuek ere kaldaireruk horrela egiten zinuzten, garai batean ezautu ditukik zaldik eta egiten? Bai, nik urte hau niztaten ez, etxeko behorrakin, karrugin, behorra hiltzen, eta ez dugu behorrikin lanakoz, eta horregatik atetzena tot erenokin bai. Bueno, jende parrasta biltzen zarete? Bai, biltzen da, jendia hauniz biltzen da bai. Eta disfrutatu ere bai? Bai, disfrutatu hauniz bai. Bueno, disfrutatu, esker mila. Zueri, eskerrik asko. Falta garat, o? Garat, bat dio, aldieterat. Bueno, eta karrora, nor igotzen dire karrora? Badire aur batzuk hor badire.
Barkatu, eta patriarka non du, patriarka? Ez dakit. Gizte. Eta patriarka, non da patriarka? Patriarka hemen!
Aitza.